A ber, batek garitu duzte bigarren ariketa hau, 150 orrialdeko bigarren ariketa, zelan egiten da. Bueno, hor eskatzen da, vektore konkretu batekiko perpendikularra diren hiru vektore, baina hiru vektore horiek ez dira izan behar paraleloak. Hau da, trampakin bari. Bueno, zera ingo dugu hori? Oso simple. Daukagu, vektore honekiko perpendikularra dirazen vektore guztiak, holan dauden guztiak, bai? Danak daude plano honen barruan. Hau da, bere norabideak, plano honen barruko norabideak dira danak. Eta infinito dauz, bai? Bueltak emonez, infinito desberdin. Bueno, eskatzen dizkigute, hiru vektore. Zelan ingo dugu? Bueno, vektore bat perpendikularra dana beste batekiko, bueno, daukaguz, bi gauza bat. Bi vektore perpendikular beti betitzen dabe, biderkadura eskalarra euren artean 0 dala, beraz, u vektore bat, A, B, C, badira bere osagaiak, eta u berekiko perpendikularra bada, horrek esan nahi dau, 3, 2, 7, bidertuta eskalarki, bider ABC, emon behar duela 0, hau da, 3a, gehi 2b, gehi 7c, berdin 0 izan behar da. Orduan, A, B eta C-ri balioak emonez, berdin 0 den hirukote bat topaten dugunean, topa dugu vektore bat. Eta holan, aldo behin. Badago trukotxo bat, gogoratzen baduzue lehenengo batxillerrean, planoaren geometrian geundenean, vektorek bi osagaia izukaten, eta beste vektore bat, batekiko perpendikularra beste vektore bat, egiten genuen zan osagai biak trukatu lekuz, eta bateri ikurra aldatu. Holako zeo zer eginez, lortuko ditugu hiru vektoreak. Adibidez. Lehenengo aukera bat izango zen. Lehenengo bi osagaiak trukatu, lehenengo vektorea, izango da. Bi eta bateri ikurralatuak minus iru, eta hirugarrena 0. Zetxiko lanik? 3 bider bi, gehi bi bider minus iru, hau da, 6-ken 6 0 emoten dau, eta gehi 7 bider 0, biderkadura eskalarra 0 izango zen. Hemen horrezten baditugu, bi eta minus iru, listo hauka. Beste aukera bat, trukatu beharrean lehenengo biak, trukatuko dugu lehenengo eta hirugarren. Orduan, izango zen, 7 minus iru kokatu hor, edo minus 7 eta iru, berdin dio, eta erdian 0. Holanik, geratzen da, 7 bider iru hogeta bat, 2 bider 0, 0, eta 7 bider minus iru, minus hogeta bat, beraz batuketa berriro 0. Eta hirugarrena aukera izango zen trukatzea, bigarra eta hirugarrena, eta lehenengoan 0 ipintzea. Hor izango zen, minus 7 eta 2. Argi dago, hiru vektore hauek ez direla paraleloak. Eskatzen digutena. Hauek dira aukera biak. Edo hemen, balioak emonez, hirukote desberdinak jun hartzen, eta beti saiatzen ez izaten proportzionalak bikote horiek. Eta beste aukera izango zen, binaka hartutak osagaiak trukatuta bateri ikurra aldatuta, eta hirugarrena 0 ipiniz. Hori da metodo bat.